Karrera honetan espektatiba asko neuzken, pixkat hobego ibiltzea espero nun, postu aldetik, ez askoz gehiago, baina pixkat hobeto bai, eta gauzak ez diatera uste bezala, ez naiz gustora sentitu, ez dut nire lekua aurkitu, eta gauzak ez die nahi bezala atera, eta goiz eliminatu naiz, eta jazta, karrera gehiago, karrera gutxigo. Uste baino pixkat okarragoa izan da, baina beti ateratzen da alde positibo bat kanpeonato guztietatik, eta honetan baita gauza positibo asko ditut eta horrekin geldituko naiz. Ez naiz txarrakin geldituko, ze bestela horrek ez dizu zertan laguntzen. Aurrera segitu behar da beti eta faio hauek erakutsiko didate hurrengo txapelketa baten indartsuago izaten. Azken aldien hauetzen nahi nintzen asko harreta, karreran zentratuta egoten eta ez deskonzentratzen ez, faktor esternokin edo ez deskonzentratzen, baina honetan berriro faiatu dut. Askotan ateratzen nintzen karreratik eta askotan deszentratzen nintzen. Igual hori izan da katxa hundina, baina gero baita ondo indet azkar bueltatzen nintzela berriro ez. Askotan deszentratzen nintzen, baina berriz bueltatzen nintzen berriro orduan. Gauza asko inetu gaizki eta gauza asko inetut ondo, baina igual garrantzitsuna hori izan da, arreta, konzentrazioa. Hurrengo txapelketa garrantzitsuna Espainiako txapelketa da, irail bukaeran, eta gero munduko kopak hasiko die urri bukaeran, eta horiek izango die hurrengo txapelketak.